Grabatzen ari garen unean, arratsaldeko 5:28 minutu igaro diren honetan, bihar hasiko den binakako San Fermin torneoaren analisia, nondik norakoak eta pronostikoa emango ditugu. Beraz, besterik gabe, has gaitezen. Lehenik eta behin, esan behar dugu aurtengo San Fermin torneoak bi berrikuntza izango dituela. Lehen berrikuntza, hasiera data, uztailaren 5, hau da, bihar bertan izango da. Kasu honetan, bi kanporaketa gehiago jokatuko direlako eta hor dago beste berrikuntza. Beste urteetan, 6 bikotek jokatu izan dute 2 multzotan banatuta, aurtengoan ere 6 bikotek jokatuko dute 2 multzotan banatuta, baina 2 bikote gehiagok izango dute txapela edo torneoa eskuratzeko aukera. Beraz, bi berrikuntza horiek esan ostean, goazen bikotez bikote, beti egin ohi dugun bezala, dituzten aukerak eta bikoteen ezaugarriak aztertzera. Lehen bikotea altunak eta martijak osatzen dutena. Bikote honen inguruan gauza gutxi dago esateko, biak ala biak txapeldun izanak dira elkarrekin binaka, esperientzia handia dute halako torneoetan eta naiz eta biak oraindik ere gazteak diren, eta, martijak atzean segurtasuna erakusten badu, altunak aurrean distira aterako duela, horretan ez daukagu zalantza handirik, eta gainera, naiz eta martijak ez agindu eta abar, askotan bikote hau oso lehiakorra da, bikote honi irabazi egin behar zaio, nekez oparitu hori dute, eta benetan oso kontutan hartzeko bikotea, oso kontutan hartzeko bikotea baita ere, Peio Etxeberriak eta Zabaletak osatzen dutena, zergatik, lehenik eta behin, txapeldunak direlako, egungo binakako txapeldunak dira, eta horrez gain, nahiko gozoan iristen dira biak ala biak, egia da Peio Etxeberriak ez zuela bat ere norgehiagoka ona egin eskurdiaren aurka, baina beti hor dagoen pilotaria da, oso lehiakorra, azken urteetan gainera gorakada nabarmene eman duena, askoz ere gehiago luzatzen du pilota, eta atzean Zabaleta bezalako pilotari batekin oso kontutan hartzeko bikotea da hau ere. Hirugarren bikotea Jaka eta Albizu, bikotea honek ez dauka beste biek daukaten ainako ahala. Lehenik eta behin, Eri Jaka ez gara bere unerik onenean ikusten ari, aurrekoan ikusi genuen, Sestaon, Lasoren aurka asko kostazitzaion, norgehiagokan zehar, asko sufritu zuen, eta gero zer, eta Elgetan orkatila okertu. Oso pozgarria da, zalantzari gabe Eri Jaka San Ferminetako kartelean ikusi ahal izatea, horrek esan nahi duelako lesioa edo susto hori behintzat etzela inbesterainoko izan, eta ziur naiz erreibindikatzeko gogoz irtengo dela kantxara, eta ikusiko dugu Jonander Albizu nola dabilen, azken urteetan Albizu ez da berme handirik ematen ari egia esan, atzeko kuadro horietan, teorian gainontzeko bi atzelariak baino gutxiago da, gaur egun kolpez eta abar, eta ikusi beharko da, baina esperientzia handiko bikotea eta edozeini irabazi diezaiokena, zalantzari gabe. Peña eta Mari Ezkurrena, bikote hau ere oso bikote indarsua. Jon Mari Ezkurrena badakigu, udak nola hartu ohi duen, udan oso atzelari gutxik egiten diote aurre Mari Ezkurrenari, asko dominatzen du, pilota oso atzean jartzen du, fresko aritzen da, eta aurrean gainera, une oso gozoan, eta batez ere, konfiantzaz iristen den Jonander Peña bat izango du, eta horrek zer esan nahi du, bikote honek gauza asko egin ditzakela San Fermin torneo honetan. Bikote honen beste aldea eta alde negatiboa edo izango litzakeena, askotan ez dutela bermerik ematen. Jon Mari Ezkurrenak askotan pilotak galdu egiten ditu alferrik,
Jon Ander Peña ere ikusi beharko da, azken partidetan ongi bukatzen ari da ez, baina txapelketan nola harrapatzen duen, eta horregatik, bikote honek gauza handiak egin ditzake, baina galdera ikur bat geratuko litzake bikote honen barruan. Gero, Urrutiko Etxea eta Aranguren hauek binakako txapelketa bat elkarrekin jokatuak dira, ez zuten urrengo fasera pasatzerik izan, eta esperantza gutxi jar daiteken bikotea, egia esan torneo honetan gainontzeko bikoteak ikusita. Egia da, Mikel Urrutiko Etxea Iñaki Artolaren ordez sartu da. Pentsatzen genuen lehengo urtean enpresak Larrazabal sartu zuenean eta Larrazabalek finala jokatu zuenean, aurtengoan ere behar bada sartuko zutela, ez da alakori gertatu, esperientziaren alde egin du baiko enpresak, Mikel Urrutiko Etxearen alde, eta ikusi beharko da, baina atzean teorian Aranguren baino gehiago dira gainontzeko atzelariak, eta aurrean Urrutiko Etxea ikusiko du nola moldatzen den. Laso eta Imaz hauek elkarrekin bitan txapeldun orde izanak, binakako txapelketa nagusian, Unai Lasorentzat data oso seinalatua, San Ferminak Nafarra izan da Iruñean bizita gainera, eta ziur aski gainera Lauterdiko arantza hori atera nahian, kantxaratuko da Bizkarreta Gerendieingo aurrelari bizia, eta atzean Ander Imaz izango du lagun, Ander Imaz azken urteetan gorakada handia egin duen atzelaria, pilotakadak oso luze jotzen dituen horietakoa, eta, ikusi beharko da, ea zer ematen den, eta Laso eta Imaz kontutan hartzeko beste bikote bat. Ezkurdia eta Tolosa, Joseba Ezkurdia lehengoan Jokin Altunaren aurka oso kamutsi ikusi genuen, erabat gainetik pasazitzaion Jokin Altuna. Xabi Tolosa atzean ere azken partidetan ez gara fin ere ikusten ari, eta bikote hau ere galdera ikur bat, ez? Torneoa irabazteko mintzat hautagaien artean ez ditut ikusten, baina atzean Tolosak eusten badio eta aurrean Josebak pilota bizi biltzen badu, sustoren bat edo beste emateko beti hor dagoen bikotea. Eta azken bikotea Elordik eta Arrezustak osatzen dutena, bikote honek arriskua du. Aurtengo binakako txapelketan ez dute euren mailarik eman, ez da gutxiagorik ere, egia da Aitor Elordi ez dela bere punturik onenean iristen, Lauterdiko San Fermin torneoan Salaberriaren aurka 12an galdu zuen, horrez gain, buruzburuko txapelketan ere ez genuen bat ere fin ikusi, eta aldiz atzean Beñat Rezustak, ikusi beharko da, ea kolpez eta nola iristen den, erregulartasunez, azken bola honetan gainera Beñat Rezustari erregulartasun hori askotan falta izan zaio, eta hori gakoa izango da, bikote honentzat. Hauek esan da, egin dezagun pronostikoa A eta B multzoak daude, multzo bakoitzean, bikote bana pasako da finalera. A multzoa ja da, zehaztuta dago Altuna Martija, Peio Etxeberria Zabaleta eta Jaka eta Albizu. Nik hemen Altuna eta Martija ikusten ditut finalerako. Zergatik, Jokin Altuna sekulako momentuan dagoelako, Julen Martijari horrek konfiantza handia emango dio eta atzean hazi egingo dela iruditzen zait, eta lehen finalistak eurak ikusten ditut. Gero, bihar jokatuko duten norgehiagokan, Urrutiko Etxea Aranguren Laso Imaz norgehiagokan, Laso eta Imaz ikusten ditut favorito, eta Ezkurdia Tolosa Elordi Rezusta norgehiagokan, Elordi eta Rezusta. Honen bestez, honela geratuko litzake B multzoa. Peña eta Mari Ezkurrena batetik, Laso eta Imaz, eta Elordi eta Rezusta. Eta hemen, Peña eta Mari Ezkurrena ikusten ditut favorito. Zergatik hauek ere favorito iruditzen zaidalako, Lasok eta Imazek eta Elordik eta Rezustak gure pronostikoak ongi badoaz partida bat gehiago jokatu beharko dute, gainera aurreko norgehiagok hau tensio handikoa izango da, txabelketan sartu edo ez, eta bi partida gehiago jokatu edo ez jokatzen den horietakoa, eta tensio horrein nik uste erasango diela. Horregatik, Peña eta Mari Ezkurrena ikusten ditut favorito, eta finalean iruditzen zait txapeldunak Altuna eta Martija izango direla. Hauxe beraz gure pronostikoa,
ea zer gertatzen den, bihar hasiko da torneoa, aurretik 900 eder, lauterdiko finala barne, eta uztailaren 13an olioaren desafioa barne. Beraz, ikusiko dugu zer gertatzen den, hauxe izan da gaurko zesan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean on izan agur.